Egunon Inigo. Baita zure ere, Iban, Pokosol dator, baino esan dezakegu gaur goiza epelena daukagula, 20 gradu inguru oraintxe bertan, eta ziur naiz datozen egunetan, eta gaur ere etxeko jende askoz gehiago ikusiko dugula korrika egiten, eta komenigarria da gogoratzea arauak eta arauak ez betetzeagatik dauden isunak, alegia. 7 terdiak baino lehen egon bar dira korrikalariak ibilbidearen barruan, Mercaderes kalea eta Santo Domingo kale honen bitartean, eta 7 terdi ordu horretan egon bar dira etxeko ate guztiak itxitak. Orduan hasten da udaltzainen miaketa, bukatu dela orain dela gutxi, eta kanporatzen dituzte alkohol edo drogapean dauden guztiak, eta baita ere poltsoak eta motxilak eramaten dituzten pertsonak ere. Isunak 600 eta 6.000 euro bitartekoak dira edanda, mozkor eginda edo drogapean korrika egiteagatik, motxila eta poltsoak eramateagatik. Gauza horiek egitea 6.000 euro isuna izan dezakete, baita ere adi etxean gaur aber zenbat ikusten ditugun, zezena ukitzea eta ja patinekin, txirrindula batekin edo arriskua sortzeak 60.000 isuna izan dezake San Fermineko entzierrotan. Eta eraba logikoa da, esaten ari gana, hau ez delako edonorentzat, ez? Eta ongi ekarri egon da, ez duk esan duzun guztiare, ez? Ze arau dauden, eta arauak betearazteko gainera ze alegin egiten duten oraintxe hortan, udaltzainak ere horre biliko dirako, arratsaldeko goizeko 7 terdia buelta horretan hasita, jendea, nola kontrolatzen.